Goizeko 6:30 dira, areatza garbi-garbi uzteko unea. Haren alian 6-7 inguruan, azten gara garitzen. Jendia fiestan dagoen dino, orduan, eskuin esku pizkatze bat egaz, jendia etxerantza bidaltzen. Jai ez da bakarrik egiteko kontua, oso goiz, haren alian bertan egiten dire gastronomiko konkurtsoak, eta horrek behar dute lekua, tortilla egiten direnean, ez hainbeste, baina errau egiten denean, goizeko 7:00 badeko zuz jendia horre lekua bilatzeko, eta garbitzen zauz jendia dino, fiestan dabil, eta gure dute lekua izan ja garbi, sukaldatzeko. Bapatean, zu txiki bat piztu da, bere ura bota eta konponduta. Zaborrik gehien goizetan biltzen da, kontzertuak amaitzean eta jakina Txupinazoan. Arriaga plaza jendez gainezka eta metro gutxira hau da irudia. Garbitzaileak eta makinak prez daude zabor guztia batzeko. Aste nagusian guztira 540 tona batzen dituzte. Ezin da ibili be, ezin da. Dana kakaz beteta. Kakaz beteta, ezin da ibili ba. Ibiltzen basarenean, basoak, botillak, Txupinazoa bota eta 10 minutu geroago borrokatzeko ordua da. Agua, galo. Guerra. Hoberena da, ura eta kentsa guztia. Lan handia egiten dugu denbora gitxian. Normalen hori erabiltzen dugu lehenengoko garbiketa egiteko. Horren iaia jarraian sartzen dugu, mendeko kamioia baldeadora bat. Horrek egiten duguena da urarekin pixkatxu bat txukundu, bigarren pasoa izango balitz bezala ez. Usaina edukaten txoko guzti horretan egiten duguna da hidrolimpiador honekin, usaila ederra egiten dauen produktu bat bota, ez? 5 ordutan, 6 ordutan normalean iria garbi geratzen da. Oso profesionalak dira eta batzutan hori lagundu behar diegu, ezta? Kakastuta, guztiz kakastuta, baina gure garbitzaileak bikainak dira. Arriaga plazakoa eginda dago, baina lana ez da hor bukatzen. Zaborontziak jartzen eta uzten jarraitu behar, birziklatzeko eta gizalegezkoak izateko eskatzen digute, hiria garbiagoa egon dadin.